zinemaren emozio antzoki eta auditorioetara eramaten du Suakaik bere azken ikuskizun hontan. Oraingoan zuzeneko soinu banda originalak ardatz dituen emanaldia da. Irauten duen 75 minutuetan etenik gabeko bidaia bat bizi al izango da. Zinemaren historiako soinu banda garrantzitsu eta erakargarrienetan zehar. Horiek guztiek milimetrikoki sinkronizatuta, filmetako irudiekin lagunduta pantaila handian gertatzen den bezala, ikusi alditu ikusle eta entzuleak. Kalitate handiko ekoizpena eta mota guztietako espazioetara egokitu aldena. Alaxe diote behintzat, antzokian zein kalean egiteko modukoa. Akaso giroa epeltzen denean, ez ditut imaginatzen 5 gradutara biolinaren sokak edo timbalen partxeak afinatzen, baina akaso horretarako gaieri izango dira. Ikuslearentzat bi pasio handi batzen dituzte, zinema eta soinu bandak. Bihar ariko dira, Tolosako Leidor aretoan, eta bidean utzi dituzte, Eibar, Amurrio, Lesaka, Beasain, Uarte, Laister Navarrora bueltan urtarrilaren 24an izango dira ondo bidean, Ahoizen, eta ikuskizunaren zati garrantzitsu diren bikide izango ditugu gaur gurean, Maili Arana, biolin jolea eta Igor Arostegi, perkusionista. Maili Arana prestakuntza klasiko handiko biolin jotzailea da. Goi mailako ikasketak Berlingo Unibertsitat der Kunsten eta Musikenen egin zituen. Ondoren, Esmuken, Eskola Superior de Musika de Katalunia, prestakuntza handitzeko. Bakarlari gisa aritu da nazioko eta nazioarteko hainbat auditoriotan. Eta egungo musika garaikideko hainbat orkesta eta talderekin lan egiten du. Jarduera klasiko hori rock eta pop estiloekin uzartzen du, Suakairekin hainbat proposamenetan parte hartuz. Gaur egun, Euskadiko Orkesta Sinfonikoarekin kolaboratzen du ofizialki, eta interpretazio lana eta grabaketa estudioko lana uztartzen ditu. Maili Arana, Claudia Osesekin batera ikuskizunaren biolinista ofiziala da. Eta Igor Arostegi, Tolosan jaioa da, perkusio espezialitatean graduatu zen musiken Euskal Herriko Musika Kontserbatorioan. 2009an Euskadiko musikari gazteen lehiaketan lehen saria lortu zuen ganbara modalitatean. Eta bigarren saria perkusio modalitatean. Bere aldakortasuna eta iraunkortasuna direla eta Espainiako eta nazioarteko hainbat orkestrarekin lan egin du. Hala nola, Gustav Mahler, enez gai bigarren abizena esateko, baina horrelako zuen Junker Donchester, edo, esango digu emendik utxe. Esango nuke gazte orkesta, esan nahi duela horrek alemanieraz, ez? Abegira. Bai, Gustav Mahler gazten orkestra da. Ondo aizea, gazte orkestarekin egontzan, Gustav Mahler gazte orkestarekin egontzan, eta Bilboko Orkestra Sinfonikoarekin, baita Galiziako Orkestra Sinfonikoa eta Radio Televisión Espainolako Orkestrarekin. Gaur egun, Euskadiko Orkestra Sinfonikoko perkusionista solista da, eta 2017-tik Suakairekin lan egin du Raizez ikuskizunean, baita ikusentzunezko ekoizpenetan eta grabazioetan ere. Igor Arostegi ikuskizunaren perkusio sinfoniko eta tradizionalaren arduraduna da. Eta biek egiten dute Suakairen bidean topo momenturen batean, baina ez da erraza Suakai zer den azaltzea. Ez da musika talde bat, akaso musika konpainia dela esan genezake, dantza konpainia edo antzarki konpainia kontzeptua ulertzen dugun moduan ulertuta behintzat, uste dut gertuago geundekela. Eta erromantizismorik ez diogu kenduko, baina agian musika enpresa bat dela ere esan daiteke musikaren inguruan esparruan itzean dabilen enpresa. Baina tira, argitu barko digute errexago Maileran eta Igor Arostegik. Arratsaldeon bioi eta ongitorri, bigarren kafera. Arratsaldeon. Bueno, ez da egit ondo azaldu dudan zer den Suakai, ze kontzeptuare zabala da. Suakaik esparruan hitza hartzen du, zuek ikuskizun askotan aritu zarete, baina Suakaik edo zertarako behar duzula ere soka laukote bat eskein diezazuke, musika banda sonora bat ez interpretatzen dituzuen hauek, berriak ere sortzeko gai den zerbait da, baina era berean ikuskizunak ere egiten dituena, eta tartean aipatu dugun edo aipatzen ari garen bihar bertan Tolosako Leidor aretoan eskainiko duzuen Luzez musika akzion. Hortik doa gutxi gara, Maili? Bai, bai, gu baino beto azaldu bezu. Erronka itzela zan, Afinatu ditugu basokak eta partxeak orduan. Badara matzezu eda, goeneko hainbat abentura, Suakairekin, entzun eta ikusi dugu dagoeneko elektriko ikuskizun hori, zubertan izan ziren Maili. Eta gainera esango nuke, formakuntza klasikotik, orkesta sinfonikotik, eta proiektu
klasikoagoetatik, datorren biolin jole bat entzat ere, suakai izan dela eskema uste bat biolin elektrikoarekin ikusi zaitugu bertan jotzen, uste dut duela urte batzuk esan balizute horretan hariko zinela, esango zenura, uf, nik egurri gabe du joko. Ez, egia esan, bueno, beti egoneiz irekita musika estilo ezberdina jorratzera, baina bai ez nuela espero horrela amaitzea. Amets puntutik ikan, osea, netzako bain kriston, bueno, amets polit bat da suakaien parte izatea. Eta kostatu zitzaidan, asko kostatu zitzaidan nire klasiko munduakin pixka eta apurtzea eta sartzea estilo berri hauetan. Asko ikasi behar izan duen, hor Claudia eta Ibanek, bueno, dena eman ziaten. Mm-hmm. Eta kostatu zitzaidan, osea, bai, ze azkenen musika klasikon behintzat arizko instrumentuetan jasotzen degune hezkuntza oso zorrotza eta mugatua da alde horretatik anez. Ta orduan, bueno, horrekin, claro, ba daramatza jotzen biolina 26 urte eta horrekin austea, ostras, ba erronka polita izan zan, ta lortzen nago, hor piden nago behintzat, bai. Igor, zure formazio klasikoko perkusio jolea zara, perkusionista zara, baina bapatean raizes ikuskizunean murgildu zinen, esango nuke bertan izan zela zure lehenengo harremana suakairekin, ez da gitarrenago lanen bat egindakoa baute zinen, eta hor ere beste esparru batean murgiltzea egokitu zen, beste estilo batzutan, eta beste lan egiteko modu batean bereziki, ez? Bai, hoxe, esan dezun bezala, ni formakuntza klasiko aukiet perkusioan, baina, bueno, perkusioan anitza izanik, ba, betire, ba, musika mota ezberdinak jotzeko aukera izan dut, darantzeko. Baina bestalde, beti ba, mundun bezala, klasiko mundun bezala, ba, dena partitura batei lotuta dote gea. Eta orduan, ni hor eroso sentitzen naiz, hori talako nire bueno, ezkuntza horti junda, baina hauekin azkenen musika daukazu eta zu sortu behar dezu joarrekoa zaukazu partitura igordun. Leuzet, bai, maik intzun lana bezala, bani esparru hortan bintzat, sorkuntza esparruan, ba, asko landu behar izan nun. Asko izaten da ez, formakuntza klasiko utxaren ondorietako bat edo egoeretako bat izaten da. Ostras, partiturarik gabe musika sortzerako orduan hor erronka bat aurkeztu da. Eta batek badu buruan musika pila, atzetan eta gorputzean musika pila, baina batean egokitzapen hori eman behar da ez, Maili? Bai, bueno, ni sortzailea ez naiz, eh? Hori argi utzi nahi dut. Egia da zuk bai suakaien sortu behar izan dezula, baina nahi partitura bat emate diate. Partitura hori ez dago klasiko munduan bezain itxia, eta orduan bai eman aldio dala hor toke bat, eta baina bai, sormen munduan, bueno, ni galduta sentitzen naiz, eta gainera bizi dut hori sortze prozesu hori pixkat lotxatik eta beldurretik. Orduan nik uste naiz hor bastante mugatua momentuz. Eta hori nik uste, bueno, nire personalidadeakin eta zer ikusia izango du, baina baita ere jasotako hezkuntza estriktuarekin, ez? Osea, partituran da ona jo, hortik andatea gabe, eta hori. Eta orduan, bueno, nire iruditzen zait gaur egun musika klasikoko hezkuntzan hori erronka polit bat izan daitekela aldatzeko, eta pixkate bueno, bertatik ateatzen den jendea pixkat irekiago ateatzeko. Ze ni oso mugatua sentitzen naiz. Bada, baixan esan. Baina esan dezu, momentuz. Momentuz, bai, karo, 30 urte ditut. Espero de eta noizbaiten hobetzea, ezakit. Eta nola eragiten du hori era pertsonal batean? Ze azkenean, zure mugak hausten dituzu, zerbait egin duzuna gainea disiplina bat, ez? Zure izaerare bai, irabaldotuta dijona horrekin. Hai. Eta hori hausten duzunean, pentsatzen dut emozionalki zure bizitza filosofian ere eragin bat izango duela, ez? Edo sentitu duzu alakorik? Bai, bueno, nik hasteko lortu behar nuen lehenengoa zen lotxak gainditzea. Osea, lotxak alde batera eta beldurrak alde batera ustea eta pixkat saiatzea nire burua askatzen zentzu horretan. Eta hori kostatu zitzaidan. Horrekin austea emozionalki ez da gogorra izan, esan dezagun zerbait positiboa izan dela. Baina bai prozesuan, ba hori, eske lotxa sentitzen dezunen, ze gaizki sentitzen zaren, ez? Ba hor, eta muga, ikusten dezunen mugatuta zaudela, eta seguraski muga hoie gabe, ba, bueno, hobeto ingo zenukela zure lana momentu hortan, pues, hori bizitza bai dala pixka gogorra, ez? Komila tarten, esan dezagun. Orduan,
Baina mugak ere erronka izan daitezken, ez? Oia, bai, bai, hor nago, haber, hauste dituten. Jakina bai, ez. Igor, ez du, hau, ez da bai da, potoloa da, eta musika akademikoaren mundua ezagutzen duzuen, ok, badakizue ondo musika klasikoaren eta musika modernoaren arteko pareta horiek, bazurrun xamarrak direla, batez ere formazioari dagokionez, baina, tira, suakain elkartzen dira esango nuke biak, ez? Soka instrumentu tradizionala ardatz duen proiektu bat, tradizioari batetik, musika klasiko eta akademizismo horri ere heltzen diona bestetik, eta bapatean hori eraldatzen duena, ez? Eta izan daiteke abia puntu hon bat, ez? Guztia uztartzen duen, eta maila oso altuan uztartzen duen proiektu bat delako, ez? Bai, hoxe, esan duzun bezala, azkenen, ba, pareta hoi, ez? Muga jartzituna, ba, kentzea, interesgarria izango litzateke, ba, denak irikigok izateko, eta, bueno, aukera eukitzeko, bai, alde batetik aukera aukeratzeko, askotan zaila da hori ere bai, eta bestetik ama, ba, moitu alizateko alde batetik bestea. Eta ia, zu esan dezun bezala, ba, ardatz hartuta sokazko instrumentuk, non denoi etortze daizkigun burua, ba, zerbait oso klasikoa, ez da, ba, oso proiektu ba, bereziak eta desberdinak eta klasikotik kanpo lortu ditu ba, suakeiek. Aipatzen ari garen ikuskizun ontara itzulita eta bueno, neurri batean Luzes Musika Akzionek duen musika eta irudiaren arteko ezkontza horretan entzun dugu oso dela ederra, beraz oraindik sarrerarik baldin badago urrengo bi emanaldi horietarako, bihar asteazkena Arratsaleko 7etan Tolosako Leidorren eta urtarrilako 24 momentuz Ahoizen kontzertuak aurrera darrai. Elurrak, konfinamentuek eta bestelako neurriek ez erre oztopatzen... Meteoritorik ere... Hori da, oztopatzen ez duten bitartean. Gomendatzen diegu, bestetik entzun dut, eta hau atzo zuen kide den Igor Telletxea kontatu zidan, oso exigentea dela proiektua. Musikalki, berarentzat, oso oso proiektu exigentea izan dela. Adosta horrekin, Igor, exigentzia maila hori sentitu duzu ezek ere. Guain, ez aztu bitz ezkiu gauzak asirak nola izan dian, baino... Egia esan, hasiera ba, gogorra izan, zari azkenen ba, dena hain sinkronizatu dautea eta dena hain ba, zehatza izatea ba, akatsai ez dituzu, zin dituzu tarteik utzi. Eta hasierako lan hoi, ba, ba, sorkuntzana ikasketa eta hori dena, eta ensaio da dena aurreatatzea, ba, gogorra izan zen. Oso, bueno, estu hartu gintun, baina, bueno, azkenen alde batetik gano bestetik gano, konfinamentuk de igual horri poso bat eman dio, eta eia, ba, guain, eia san, lan hoi eia barne dauta, guain, ja disfrutatzea lortze dugu bintzat. Disfrutatzeko? Bai, gehitu nahiko nuke, zegula astu behar, karo, zei musikaren artean, egin behar degula, orkesta sinfoniko bat egiten duen papera. Zeren, jotze ditugun banda sonora originalak, orkesta sinfoniko handiek grabatutakoak dira. Orduan, hoi zeien artean itea, oza, hor dago, igual, zaitazun gehienak, posible da. Eta jazta. Bai, bai, bai. Zure momentua da. Aipatu behar dugu proiektuan, fitxa artistikoan, zuzendaritza Suakaiek duela, artistikoa Claudio Sesek, musika zuzendaritza Iban Carmonak, soinu diseinua eta zuzeneko soinua Mikel Fernandez Krutxagak egiten duela, argiztapen diseinua Carlos Solanok, biak eskarmento handiko teknikariak, bata eta bestea euren esparrutan Euskal Herrian dauden teknikaririk onenetakoak dira, jantzitegia Iazkin Martiarenak egin du, argazkiak Ander Carmonak, eta musika taldeari heltzen badiogu, eta hemen aipatu behar dugu, batzutan ordezkapenak eta salbuespenak egon daitezkela pentsatzen dut, ezta? Baina, biolinean Maia Arana da, biolina eta mandolinean Claudio Sés, biolontxeloan Juan Ignacio M, baino hemen ikusi dugu batzutan Alejandro Bera izaten dela, ez? Bai. Hori da. Biolontxeloa, flautak, dudua, gitarrak eta teklatuak Iban Carmonak jotzen ditu, perkusio sinfonikoa Igor Arostegik, eta bateria eta tromboia Igor Telletxeak. Tromboi bat, orkesta sinfoniko baten, metal guztia ordezkatzeko momentu batean. Moldaketa horrek guztiak ikaragarrizko erronka suposatu behar du, Meli? Bai, bueno, moldaketak Iban Carmonak ditu. Eta, bai, oza... Ez dakit nola egin duen, baina lortu du. Ikuste lortu du, era, zeien artean sentsazio eukitzea, bueno, orkesta sinfoniko horre jotze duna indezak eula, más o menos, eh? Osa, baina, bai, lortu du. Eta kriston erronka da, osa, hor, berak kriston burua auka, eta oso tematia da. Eta zerbait egin nahi duenen, jartzen da hor buru belarri buru gogor, egon daiteke maitikan altxatu gabe amar orduz, igual dio, osa, ez dauka komunera juteko gorik, ez dauka jateko gorik, eta horre gotea, pa, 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 orduk sartzen lortu arte. Eta
alaxe lortu zuen. Bai, anekdota bezala gogatzen naiz, hasieratan perkusionistak ensaiatzeko gatu ginenen, eta Mikel Fernandez etorri zan entzutea eta ikustea, eta bea aditua ba, banda soneren mundun, ez? Bai, apentsa Londresen eta zenbat orkestra grabatu dituen, eta ja, bai, da, eta bea jakinda ze ba, ze banda sonorak aukeratu zien ikuskizunerako esatezun. Seien artean, baina... Beldurrez, iritsi zanara. Posiblea da, zaten da magia. Baina gero, behako nartu zuen, ja behin ikuskizunea iritsi ginen, esatu, jo. Ez, lehenago, de hecho. Porque ingen un ensaio bat, pase bat goitik bera, suakaien lokalen, eta esan zuen ibanek, venga, gaur Mikel gonbidatuko deu, eta berak ikusteko, eta ikusteko indeula, porque entzuna genukan dagoeneko Igorrek esan duen bezala, imposiblea da nahi zuena, oza, ez dezue lortuko, ez? Oza, ez du emango osotasun edo betetasun itxura bat. Ta ingenion goitik bera, ta esan zuen lehenengoa, bueno, lortu zu, eh? Venga, ba! Aste bete kozinoten, eh? Tempo aldetik libre zoaztea, ipatu dugu dena sinkronizaduta dijoala, irudiak, argiak, diseinua, gero itzi dugu sonido envolvente edo irureunde irurogi gradutan entzuten den soinu diseinu hortaz, baina zuek tempoari dagokionez, klaketa, sekuentzia badara mazue? Bai, bai, orokoren badago, badago zati batzen bat libregoa, bai, gabe goazena, baina bestela, bai, klaketarekin goaz. Denaen, behin nik ikusi nuen ikuskizuna kanpotik ezin nuelako parte hartu, eta azkenean, bueno, junan izan nintzen ikustea, eta kanpotikan ez du klaketa. Eta nik buruz dakit osorik dauka superbarneratuta, eta ikusten egon nintzen, ba, oindala pare bat hilabete hori izango zen, eta nik, si, ematebu ez dara ematera klaketa. Eta nik klaketa hori burun dauket, bueno. Baina... Hori ere beste erronka bat izan zan, zantik, ni azkene, ba, metronomoak indikastea beti oituta onaiz, perkusionista guztin zela, eta Igortei etxea didez, oituta dago... Sekuentziarekin ba, jotzen dena. Baina, da klaketa bat, baina ez da zehatza. Ez. Da, dihoa muitzen. Muitzen dihoa. Ordo, bai, eh? Baina igual bi kompas ez behin, igual daukazu kompas bat... irurogeita zortzia, urrengoa irurogeita marrera, gero geistea irurogeita seira, eta... Piskat musika dago egiteko, baina hoi dena ibazuna ikasi eta barneratu, ez dago besteik. Segundu bate, alerta frikia pizu zeigu eta. Ez, lasai. Pentsa, atzo Xabier Kalzada flauta jolea izan genuen gurekin, Kandinskiren inguruan, Kuraian Zenbel egiten ari den eriketa sinestesik horren inguruan, aipatzen zuen, bai, kanonetatik abiatu gara, baina badago dilatazio erritmikoa, ez? Eta horretik lortzen da, eta agoratzen dut entrevista bukatzean goiuri galetu ziala. Inigo, zubakizu zerren dilatazio erritmikoa? Hombre, nik hori ikasi, asumitu dezaket zer den dilatazio erritmikoa, baino bai, horrelako esparrutan sartzen gara. Bera, zentzulari azalduko digu, klaketa ipatzen ari garenean edo metronomoa, hau da, ikasteko musikariek erabiltzen duten klik, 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 abiaduraren marka, bueno, beltzarena edo jartzen zaionarena egiten duen makinatxo hori. Eta gerora horri klaketa, ba, ez da egit nola ba, igaro garen deitzea, ba, estudioetan, grabazioetan eta zuzenekoetan, eta pop rock musikan desente oikoa da, gaur egun talde askok daramatzatelako aurre grabatuta ahotsak, teklatuak eta gauza asko, eta horren eba ez da bai da horren zilegitasunaren inguruan, hori gertatzeko behar du belarritan musikariak, marka ritmiko hori puntua iristen denean grabatuta dauden gauza horiek bere tokian sartzeko bestela imposibilitatekelako. Baina, esaten ari zaretena beraz da, klaketak matematikoki eta mekanikoki eta askotan musikaria aserretzen da klaketarekin ezkontza hori ez delako gozo gertatzen, mugitu egiten dela. Bai. Eta zuek nolabait klaketa hori barneratuta daukazue, badakizuen noiz etorriko den mugimendu hori, noiz datorren dilatazioa eta noiz datorren aurre hartuko dizun hori, ez da? Bai. Hori da, horratikan bai, Igorte itxeak aipatuko zizun, gogorra izan ziala asiratzatik. Bizitza guztia jotzen, bai, abiadura bat hartu, eta venga, abesti guztia bideura hartan. Gutxi gora bera, baina hor moitzen ibiltzea den bada guztien, bojo, da. Zan, asira gogorra izan zan, baina, bueno, ja, entzun da lan duta, azkenen, barreratzezu. Horrek ez aramatza agian sena gehiago erabiltzea? Naiz eta, bueno, bale, matematika di, eh? Musika, matematika, karima gauza asko dira, emozioak dira. Baina ora berean, zerbait eta zaskatzen ari zaretela dirudi, ez? Bai, bueno, egia da, metronomoaren mugimendu horiek, bai aurre hartzea, bai, osea, bastante naturalak diala, osea, musikak eskatzegu momentu. De hecho, seguraski Ibanek bai ez emateko klaketakin gaudela, eta baita ere, probablemente
musika banda sonora originalean, ba, mugimendu horiek zeudela aprobetxatuz, ez? Mm-hmm. Osa, bi arrazoi horien gatik intzuen, eta pixka naturalki ator, osa, ez da, super mega zaila zuek esate zuen bezala. Baina, ez zuek perkusionistak zeate, eta oso karratuak zeate. Oso. Eta eskerrak karratuak diren. Hori ere behar da, eh? Bai, behar da, bestela violin joleok, nos venimos arriba, eh? Eta nahi deuna izen. Norbaitek heldu behar dio. Bueno, entzun dugu baita ere, ikuskizuna publiko anitzarentzako dela, eta bereziki, aurrek ere konsumitu dutela, ikusi dutela, eta goitik behera txintik ere esan gabe, eta adi jarraitu dutela, helduek noski, eta unkitu egiten duela, mugitu egiten duela barrena ikuskizunak. Zugadiez maile ikusi zenuen, kanpotik, ez dakit zuri gorre gokitu zaizun kanpotik ikustea, beti barruan izan zara. Baina baute duela, baduela gaitasun hori mugitzeko emozirako. Bai, umeek oso ondo aguantatze dute. Euki dugun ikuslegoaren erdia edo umek izan dira más o menos. Eta bai, eske aguantatze dute osorik. Osa ez dira... Azkenen musika, osa, elementu asko daude, ba, entretenitzeko, esan dezagun, edo ez, ikusteko bai irudia, musikariek, beha. Eta azkenen oso entretenitute daute ja. Bai. Pelikula noa ezaguna dian asko, baita ere, pues, horrege ba, atentzioi mantentzea errexago iteu. Eta gero emozioekiko nik esan behar daukat jotzen hasieran mugitzen ninduela ikaragarri. Osa, lehenengo pasetan goratzen dut, esaten nula, jo, noizbaiten bi pase ingo baginitu, ba, antzokiak eskatzei gulako, ez? Publiko gehiago etortzekola. Jo, kapaz izango nahi zaguantatzeko, eta guai nobeto dara, maz, baina asko mugitzei jotzeak. Kanpotik ikusi nunen, sentsazioak beste batzuk izan zian. Bueno, por fin irudiak ikusi alizan ditun, ze jotzen gaudenen gutxi ikusten deu. Eta hori, baina bai, jotzen asko mugitzen hauen ikuskizun bat da. Bai honeako eta bai txarreako, osea, bai tristura momentuak eta bai kriston postazun momentuak. Ban. Bai, deneti dau gai, asan oso ba, bariatua, ez? Oso anitza da, bai. Inigo, zuk esan dezu, jendeak sarrerak erosteko edo biharko edo 24erako. Ez daude? Ez. Nik esan behar nun, nahi txoritxo batek esan ditela behin baino gehiotan ikustekoa dala, informazio asko jasotzen dezurako. Mm-hmm. Musikariak ikusteaz gain, entzun inberdituzu, irudiak daude, orduan, bueno, alduena joan dadila bai bihar eta bai 24erakoan. Uste dut bihar joateko aukera duenak, oraintxe legea eskutan ezingo duela ahoizera joan, ezta? Azken legeekin? Ba, aldatuko dira neurriak. Naziotasun bikoitza eskatu behar dugu. Naparra eta euskalduna, ze hori ere bada zilegi, ez da? Aipatura aipatu dugu 360 gradutan entzuten dela soinua, alegia. Zineak garai batetik ona, urte batutatik ona, egiten duen efektuaren antzeko zerbait atzetik, alboetatik, entzuten da. Hori Mikelin idea izan zen, Iban Berarena, elkarrekin pentsatu zuten, badakizuen nola sortatu dena? Ni uste, elkarren arteko lana izan zala. Mikele, soinu mota honetan lan indakoa... Lan indako da, eta orduan Ibanek eskatu zion, aber, preste ongo zan, eta baiet. Eta orduan, ba, pixka, ba, estra bat gehiago sartzeko ikuskizu nahi, bo ez, ba, soinu hoi, biltzen dizun soinu hoi, alde guztietatik sartzen dena, orduan, ba, kuriosoa da, zati azkenen, ematen du zineman zaudela, eta kontzertu baten zaude, bai. Gero, esertzen zaren tokiaren arabera, ezberdin entzuten duzu. San dezagun igual, aretoko erdialden bazaude, dena nahiko homogeneoa entzun daitekela, eskubin egongo bazina, ba, entzungo zenituzke pixkat gehiago edo gorago eskubin dauden musikaria, ezkerren bazaude horrekin jolasten du Mikelek normalen. Bai, hori da, ba, mikrofonoi ongo ez bariz bezala, ez? Ba, zu, jun bat, tematzea akustiko batea, ba, zure aldekoa gehiago entzuko zu, ala beharrez. Bai, eta eskuinen bazaude, ba, kontrabaxu sekzioa entzungo duzu asko, eta biolinena bestaldean, eta, bueno, tira horako... Thank you.
bueno, diskoen produkzioetan eta grabazioetan ere parte hartzea egokitu zaizu, eh? Eta gainera, hola, kolpetik batzuk eman dira azken aldian, ez da? Bai. Bueno, Suakaiek hiru CD ditu grabatuta, hori ere kriston erronka izan zen, porque egin genituen hiru CD hiru hilabetetan grabatu. Crowdfunding kanpaina bat abiatu zen, hor lortu genuen behar genuen dirua, eta gero gure erronka zen, ba, hiru hilabetetan hori dana produzitza. Bueno, tensioa baita kudeatzen ikasi duzu, ez, Suakaiekin? Bai. Batipat hori. Gure arteko giroa oso nada, baina daramatzagun lan erritmoak oso altuak dira. Batez ere Claudia eta Ibanena, enpresa beraiena da, beraiek hortikan bizia, beraientzako hau guztia da. Gu esan dezagun, bueno, akoplatzen gehan jendea gehala, baina, bueno, gu beste bizitza bat baukagu esan dezagun. Guritarteka proiektu batetan jaien batei gute, orduan, bueno, matxe eroi. Bizitza pertsonala edukitzeko aukera izaten duzu, noiz behinka. Ondo dago hori. Eta Luzez Musika Akzion ikustaldi honetako abestiak ere disko batean entzungai izango dira? Entzungai izango dira. Bueno, hasieran ideia zan, bueno, konfinatu ginen asteburuan estrenatu bat zan, hau guztia. Genitun ja 9-10 data itxita, ez? Martxoa eta ekaina bitarte eta dana zapustu intzan. Eta hor ere grabaketa erori intzitzaigun. Orduan oain, iten ari dira prebentantzeko handi bazu. Bai, haidia, bueno, aurre salmenta bat bezala saltzen ikuskizuna ondoren, non erostea okazun diskoa ateatzenen biariko izuena eta bitartean ba, beste ikuskizunetako diska bat operitza izue. Oida. Zeona? Esan behar dago, arizko falta diela garritu. Perkusionista, jauetan da hilabete pare bat oda grabatu gero. Ah, bai, eh? Hain zurrunak eta itxiak diren matematikalari perkusionista be. Kulpa bestena. Bakoitzak grabatu duzu, parte hartu duzuen proiektuan, alegia, entzuten ari gara Suakai elektrikoa, 2018an publikatu zen oker espanaiz, ezta? Bertan proiektu hortan zu izan zinen, Maili, Raizes proiektuan berriz, zu izan zinen igor, eta zukura grabatu zenun, eta horrein, biok bat egingo duzue, ez denboran, ze perkusiek grabatu dute dagoeneko, baina Luzez Musika Akzion hontan elkarrekin grabatuko duzue. Bueno, eta gurta horreti dagoeneko arratsaleko seiak ere hurbil-hurbil ditugu eta Suakaitik haratago aipatu dugu proiektu askotan ari zarete, orkesta sinfonikoan, bestelako proiektuetan, ez dakit berpizterik edo ari zareten sentitzen, konfinamendu oste, urte arraro xamarronetan, 2008 bat abiatu da eta kulturarloan ere badago, ez, talantza hori, nora zer, sentitu duzue datak martxan jartzen ari direla edo udazkenak gertatu etzen udaberria eta udara hori berreskuratzeak akaso eman du olako oasi sentsazio bat eta orain datoz benetan beldurrak, Igor? Bueno, a ber, egia esan, pertsonalki ni oso pozik nago indako lanak intzatik. Azkenen data desenteatea hemen, azken lehen urte bukaera eta guain hasieran de bai, bai Suakaiekin, ni eta mehi de bai Euskadiko Orkestakin lan ite deu eta hoi martxan de bau gau, oza, beti esaten duen bezala ba, antzokik iste ez behit dituzte, ba, gu lanen jarraituko dugu. Egia da, batzutan egoera tristea dara, zede azkenen ba, foro mugatuak eta hori ikusten da ba, antzokia pixkat ba, utxa, baina bueno, gu ja bakarrik holtza gainen egotea eta postekoa da, aukera hori eukitzea eta egia esan, oso pozik inditeun emanaldi kopuruakin, behintzat. Baikor begiratuko diogu beraz 2008 batari. Bai, hori espero dut. Ni joratzen dut, ustaiak 18 hasi nintzela lanen eta ez naiz gelditu. Nita, normal, ez dakit hori dan, ba, seguraski eukiditugun datasko bai Suakaien eta bai Suakaietik kanpoko proiektukin izango zian, ba, konfinamendu garaian egin ezin izan zirelako, ez? Ni egia esan saiatzen naiz asko pentsatzen, porque bestela bildurtzen naiz, agobiatzen naiz, así que egunez egun. Momentuz urtarrila eta otsailak itxura ona aukate, ta a ber zer gertatzen.
dago esterik. Beno, ba, entzuleari gogorarazpena egingo diogu, bi arastiazken arratsaleko zazpietan Tolosako Leidor aretoan izango da Suakairekin, izango dira Igor Arostegi eta Maji Arana, luzez musika akzion ikuskizunarekin, urtarrilean 24an, hau izen, bi ardi joanak, topatuko du Maijiren biolina egoera onenean, txukunenean, lutierrak errebisatu berri, hori sekretua zen ezin genuen kontatu, baina, baina kontatu dugu. Ba, zorterik onena, biharko manaldi hortan, eta 2021 hontan kontzertu asko egin ditzazuela, eta beste proiektu asko izango dituzuen ez eskuartean, bigarren kaferako gonbidapena egingo dizuegu, gaur lehenengo hartu duzue, bigarren hartzea oraindik badagokizue, eta badituzue aitzaki mila, beraz, nahi duzuenean, hementxe dituzue irekiak ateak. Vale, eskerrik asko bioi. Eta Raizez diskoko kantuz bate abesti honekin, guk ere agurtu beharko dugu. Arratsaleko seiak oso gainean ditugu. Bai, pena goxo gelditu geaz, da, azkeneko elkarrizketa honekin. Bai. Bai, neguko kutsu hartu dio, tola goxo, bagizu, hola, etxen zaudenen, eta kanpoan hotz egiten duenen da barruan, bero. Sokak badu, berotik, zerbait. Sokak badu. Edu gukala sentitzen dugu bintzat. Maitena Salinas, atorren aste arter arte. Bai, plazerra. Horain ja, denak jarraian datoz, Gabonetako hainbeste saltxabekin, horain ja denak aitzakirik gabe. Bueno, zu ez zaitu basko galdu, bai, zu ez zaitu galdu. Zorionez. Igual duzia gintzait orduan. Goiuri ez eiza bihar arte. Bihar arte. Eta zuei entzuleoi bihar, plazer baduzu, arratsaleko lauetatik aurrera, Naiz Irratiaren sintonian, bigarren kafean izango baituzu. Eskerrik asko, hori izateatik ondo izan. Aio! Calm and bigarren kafea.